Zeintzuk izan dira lortutako emaitza nagusiek? Bai, alde batetik pertsonalki lortutako emaitzak izan dira hori, kurrikulumaz lan hobetu, LinkedInez lan hobetu, eta gero kompetentzia pertsonala bebaiz, pixka lantzia bat, adibidez taldian, zelan jende aurrean hitz egitea, eta holako gauza, askotan lotzea asko ematen dabela, baina gero momentuan, lotza hori pixka kertzeko. Eta gero aparte, talde bezala bai zelan funtziona, talde batian gehuazen, pila bat pertsona ezberdin, perfil ezberdinekin, eta talde lana bai zelan eraman aurrera. Bai, guztitzen dela pixka bai, izotza apurtzeko ikastaro bat, ez? Etorri ginean ez egun oso ondo esan, uste genuen betiko ikastaro bat izango zela, PowerPointa, txapa bat, guixilik, eta ez izan zen hona heldu, bakoitza hori, hasi berari inguruan bere gauza kontatzen, ikasi daben, zelakoa dan, zelakoa ez dan, hasieran igual pixkat intimidauta sentitu ginen, bai batzuk, eta nik uste oso ondo egon dela, zer lehenko induguna izan da, gure buruak hobeto ezagutu, bai pertsonalki eta baita pertsonalki bai, eta gero hori ikusita ze baliabide genitxun bakoitzak, horren arabera ikusitzen saldu gure buruak merkatu. Ganez hau da, bai LinkedIn edo kurrikuluma landuz, bai entrevistan ze estrategia segituta zerrez, eta gero hori, aparte uki dugu autogestinio klasiak edo, ikusteko pixka taldia zelan funtzionatu zelan ez, eta retzako izan oso politxa hori, taldia lan itxia, ikustia bakoitza mundikan ator mundikan ez, zelan heldu, ez dakit, hitzartzera ideiak, ez dakit, adibidez, jarritxo eskubuen bebai erronka profesional bat, enpresa batek, 4 ordutan mondia zetzegun maitza bat. Eta horra adibidez ikusi genuen, zelan koordinau, denborak zelan kudeatu, eta nik uste dut kriston evoluzio uki dugula danok, sartu ginearako pixkat ez gauazen oso lan momentu honian, uste dut danok, batzu lan gabezian, beste batzuk pixka lan prekarixuan, eta ikusi dugu badauzela aukerak, eta aukera horren atzetik arju behar dela, baina igual beste jarrera batekin. Ze ikusi duguna izko izan da, gaur egun, baloratzen dena gehitzen dela jarrera. Nezteko kurrikulum ona edo txarra, jarrera dela lehenko gauza. Orduan ikuste dut, dakagula beste kontzientzia bala bilatzeko orduan, nire sekaguna. Bai, gainera palio esan duzku bai hori, azkenean pixkat animatzeko, ez danok bat ez dira animatzeko eta pixkat positibotasuna baita transmititzeko, hori, etxean egon biharrian danok lana bilatzen, ona etorri, alkartu eta gauza kitxiko batera eta hori. Bai, hori da, azkenean bai konturatzen ginean, ni esan bat inbeste lan bi, ez autonoma nahi ez da proiektu ekin nabil, baina jende bat igual informatikoak eta diranak, etxean zegoazen eura bakarrik, infojobs edo beste gauza batzuetan lan bila, eta ez egin beste, igual eventuetara juten, eta konturatu gara oso garrantzitsu bada adibidez, kalera jutia fizikamente ez, bai eventuetara, bai ez dakit kongreso bat edo bilera bat, eta hor pixkat zure burua saldu eta kontaktuakin eta mobidu. Azkenean, hor saltzen dira gauzak. Eta bai etxean egon da askotan, zure buruakin zu bakarrik, eta azte zara, pixkat triste modon jartzen zara ez, ze ikusten duzu zure kurrikulumaz dela inora bez, zauzela zu bakarrik etxean, zeingo, zerrez, eta azkenean atorri gara, konturatu gara, gauzela gazte asko holan, zoritxarrez, dala arazo soziologiko bat, ez dela gure, personalki, ez dela gure errua edo, eta horrek behi lagundu dozku ikusten ez, bakoitza zen balitxo da, izen batez, eta hori ez, adibidez hasi gara bai gure kabuz eventuetara juten, jendea ezagutzen, beste talde autogestionatu batzuekin kontaktuak itzen, eta konturatu gara igual, beste bide batzuk badauzela lan topatzeko edo proiektuak lotzeko, eta ez dakit posi gauz, Bai, oso posi.